bikainek eman digula aukera erakunde berri asko eta pertsona berri asko ezagutzeko. Eta hori beti da ona. Bikain izan da zertifikazio sistema bat, eragilea, metodologia eman diona lan eremuko euskalduntzeari, batera garritasun bat eman diona eta akuilu lana egin diona. Eta zentzuetan, eskertzekoa eta estimagarria, bere mugekin, zertifikazio sistema bat dituen muga eta arriskuekin. Bueno, nik uste bikainek batez ere 3 gauza eman dizkigula, ezta? Alde batetik ikusgarritasuna. Bikaineko ebaluazioa jaso genuen 2013an eta kanpoko jendea etortzea laguntzeko asmoarekin gainera, beren ezagutzarekin eta denbora guzti hori eskaintzen dizute zure erakundea hobetzen laguntzeko, hori izan da kriston altxorra. Eta horrekin egin duguna da, txosten horrekin, zer hobetuak baditugu, zer hobetu asko baditugu, eta pizkanaka horiei ere aurre egiten ari gara, ez? Gure ritmoan, baino ari gara. Bestetik ematen digu edo eman digu atzera ezintasun bat. Hau da, maila hori lortzeko jarri ditugun hizkuntza irizpideetan, horiek ezarreta daude eta atzera egiterik jada ez dago, gertatuala gertatuta ere, eta hori oso garrantzitsua da. Eta, hirugarrenik egia esan, bikaintasun horren, kontzeptu horren atzean, dagoen kudeatzeko modu edo eredu on bat eman digu. Nik uste bat entitate eta enpresa guztiak ezin ditugula zaku berean sartu. Enpresa batzuek aurrera pauso handiak eman dituzte azken hamarkadan, eta euskera txertatu dute estrategian eta kudeaketan orokorrean. Eta hori gertatu da batez ere sektore publikoan. Baina gero badago kezkatzeko arrazorik be, ez? EAen 100 enpresetatik 7 bakarrik hartu dute horrelako erabaki bat. Eta horrek zer pentsa ematen du. Begira, Kaliforniako enpresa handiek, esate baterako Googleek edo Facebookek, erabaki dute euren produktuak euskeraz ere ataratzea. Eta horrela egiten dute. Eta Euskal Herriko enpresa askok ez dute hori egiten edo ez dute gaitasuna hori egiteko, ez? Azken 25 urtetan, bi lan ildo edo tresna nagusi izan ditugu. Batetik euskara planak, enpresetatik hasi eta erakundeetan eta garatu diren euskara planak, beren metodologia eta beren ildoekin, eta bestetik bikain zertifikazio sistema eragilea, ez da. GKN Automotive multinazionalak euskeraz bidaltzen ditu mezuak Inglaterrako egoitza zentraletik, Zumaiako lantegira, Zumaiako langilei, ez da. Eta hemeko enpresa askotan ez da hori gertatzen, naiz eta arduradunak euskaldunak izan. Orduan nik pentsetan dut badala momentua gogoeta bat egiteko, eta atzeratuta geratu nahi ez badugu, beste sasoi bateko aurreiritziak eta eskemak apurtzeko, eta hizkuntz kudeaketa enpresaren dinamikan sartzeko. Kamara pixkat atzeraino jarriz, diakronia zabalenean, nik uste bi hauek aurrekari bezala hartu behar genituzkela. Oraindik erabat hasi eta lehertu ez dugun prozesu askoz zabalago baten lehen pauso eta aurrekari bezala soilik. Hori ez da gutxiestea, aurrekariak ere onak izan behar dutelako, eta zentzu hortan pauso sendoz hastea komenigarria delako, eta zentzu hortan zoriontzekoa, orain arte egindako.